dauka magia bat bezala, ez? Izotza da, zu irotzezea ura da, azkenean, ez? Zu hemen irotzezea udaran, eta hemen ez dago ezer. Ura erortzen, mugitzen, eta geratzerakoan geldirik gelditzea, eta zu hortik handi irotzezea, ez? Horregatik egin dauka magia bezala, ez? Pirinioetan gaude, Bielsan, Boka Norte tunel de Bielsa hitza leku hau, eta bueno, pixkat, hementxe bertan bertan, hemendik 20 minutua, daude oso leku klasiko bada, eskaladan, izotzeko eskaladan egiteko. Hemendik 20 minututa, eta bueno, gaur ibiliko gea pixkat, Dorada izena duan kaskada batian ibiliko gea. Atea baino lehen, beti, begiatu behar deu zera lan bidea gordan, eta ondo erabaki zera man. Ze eskalada mota egitea goazen, hor begiatu behar da zen material eraman, ez gehiagik eramateko, eta ez da ez gutxikin juteko, eta gero gelituko gehala, igual bide herrian jarraitu ezinik, ez? Beti hor, beti, atea baino lehen, dena ondo begiatu, kondizionetan egotia, eta ez ezer faltatzea, ez? Bueno, hemen daukagu material pixka bat, erabili behar duguna izotzen eskalatzeko. Lehen bizi, pixkat arropa. Hemen goletez bat, eta gero iratxalekoa, figurazkoa, bero emateko. Gero, bueno, polainak, botak, eta eskularruak, beti biera ematea, barruan ematea, bero goteko, eta gero bestiak bustitzen badia aldatzeko. Kaskua, oso garantzizkoa da, beti izotzaro egiteke, o materiala, o barriak, o zehozer. Arnesa, hauek regulatu egitezkela, eta arropa gehiago gutxio jarri, nahi badeu, eta pixkat, eta gero portamaterialak, bastantik zatia, dena ondo kuitzeko. Eta gero sokak, garrantzizkoak, beti ondo ebili barria, gure segurtasuna sokakin joazte. Eta hortaz aparte, izotzan aseguratzeko materiala izango litzakela, orlojuak. Orlojutan, garrantzizkoena izatea punta hauek, izotzan ondo sartzeko. Krampoiak, hau dira oso espezifikoak, izotzan eskalatzeko, eta hau dira pixka bat polivalente. Hemen ditugu 3 piolek, hau da izotzian azkeneko modeluak eta dianak, ez? Bakarrik izotzen eskalatzeko dira. Gero behar dugu bai botikin pitxiki bat, botikina beti bazperera eman behar da, ez? Zehozer gertatu ezkeo, pixka gure kontu, zaurin bat, o zehozer, gure kontu konpontzeko. Eta, hau garrantzizkoa da bai, izotzen eskalatzen dugunean, beti itzalian gaude, eta hotz asko egiten du. Orduan, termo bat, teakin, o menta, o kafesnian, bakoitza ikuste duzen nahi usartu, baina berua eta hau beharrezkoa da, oso ondo etortzea, Garai honena negua izaten da, abendutik oain arte. Martxoan erdiraka o bukaeraino hor bukatzea, izotzeko denboraldia 20 minutan. Seguritatea parametro batzu dauz. Alde batetik externak eta beste batzuk interno, barrukoak, ez? Zeintzu barrukoak, teknikoki ondo ibiltzea. Bai progresio moduen, eta bestek zure materia ezagutzea zelan funtzionatzen da. Beste aldetik, esternua die
meteo, zelan dau, izotza zelan dau bebai, ez? Hori dana naztute, azkenien eitzen dau segurare, eta gero, sentido komun. Ur-jauzi hau dorada izena du. Eta eskubitik erresagoa da, hartu dezakeu Canal de la Dorada itzeana, eta goraino dijoa, hiru soka luze dira. Eta gero, beste eskubitik ezkerra jutian, pixka zailtasuna gora dijoa. Eta iten ditugu, bestiak luze bat bakarrekoa dira. Garrantzizkoena, kranpoiak ondo jartzea eta hanken pisu guztia hanketan eramatia da. Eskalada guztietan bezala, garrantzizkoena hankekin eskalatzea da. Besuak muskula txikioago baina, lehenago nekatzei, eta orduan beti hankakin lanitea hobena da. Zailtasuna seigarren, zazpigarren arte dijoa. Eta normalian, ez da arrokan baino, ez arresiagoa da eskalatzea, baina psikologikoki askoz zailagoa da, erorketak ezin dialako, ez dialako da. Teknika da oso antzekoa, oreka da oso garrantzitsua, alik eta hoberen jartzen badituzu oinak, besoetatik joango zara askozez suabeago, nekatuko zara askozez gutxiago. Izot eskalada daukana, jende askok esaten du, oleko asa batetatik, erresa da tiratzea. Baina denbora guzti nola pioletak postura berdinean eramateak, besoari eragiten dio tentsio bat denbora guztian muskulo berdinetan. Orduan horrek nekatzen du. Askatasuna. Zu sartzen zea paretan eta zea zu bakarrik eta lotuta zauden pertsona hortan. Hori importantiena disfrutatzea da. Olako paraje, olako jentia, es que es impresionante. Egize da, ez putema Mikeleaz, hau ze baia potentia. Eta gaur kriston suerte uki dugu, olako eguraldian, pareta holan egotien, eta inopez, hori wonderful.